Azitoki topaketak egin dira Gernika Lumon. Gernika Lumok azitokiren zirku inklusiboaren gala hartu du igande honetan. Proiektuaren helburua, proiektu inklusiboa hori finantzatzea eta gaitasun desberdinak dituzten pertsonen lana ikusaraztea izan dira. Oraingo honetan, pertsonak arte eszenikoetan integratzeko elkarteak jarduera kopuru zabala eta askotarikoa programatu du familia osoarentzat. 1.128,67 euro errekaudatu dituzte eta oso pozik daudela jakinarazi dute. Hain zuzen ere, Elsi Pampara 4 azitoki elkarteko presidenteak jendetza egon dela esan du eta baita ere gala arrakastatsua izan dela. Ni naiz Elsa, azitoki proiektutik. Azitoki proiektua da behar bereziak dituzten pertsonentzako inklusio zirkoarekin inklusio gizarteratzeko proiektua. Eta gaur oso pozik gaude, azitoki topaketak eduki ditugu, eta egun zoragarria izan da, jendez gainezka egon da, pentsatzen genuena baino asko ere gehiago, goizean tailerrak bete-beteta, bai, eta antzokia bai ikuskizun eduki dugu eta bete-beteta, eta arratzaldean zirko eskolen gala eduki dugu, eta, exito rotundo izan da, ze eduki dugu 250 aulki eta danak beteta, jende pilo bat zutunik, beraz, pentsaten dut 400 pertsona inguru etorri direla, pospozik gaude. Gainera, ekitaldi hau egiten dugu dirua lortzeko, eta oso pozik gaude, ze aurton dauzkagun patrozinadoreekin, babesleekin, diru pilo bat hartu dugu, hemen ditugu adibidez Bizkaiko Foru Aldundia, daukagu Maier, daukagu Laboralkutza, daukagu Eroski, daukagu Gernikako Kulturetzea, Gernikako Udala, Ajangizko Udala, Musikako Udala, Alakrana, Zure Esku, Zaibor, Ladies de Sing, Autismo Euskadi, jende pilo egonda horren atzean, eta gero bebai gaur dirua jaso dugu egin ditugun ekintzekin. Eta zoragarria Zaibor daukagu orain, eta topera dago bebai, eta ezin gara pozago egon, pentsaten dugu Urdaibaiko inguruan oso errotuta gaudela, eta sentitzen dugun maitasuna guretzako itzela da. Orduan, Urdaibai osoari eskerrak emotea, eta aurton ez bazarete etorri, urrengo urtean ez galdu azitoki topaketak. Iaz bezala, azitoki topaketak helburu bikoitza izan du. Alde batetik, zirkua praktikatzen duten hainbat gaitasun dituzten pertsonek egiten duten lana ikusaraztea, pertsona guztien inklusibo errealari lagunduz, eta bestetik, Txitatoki Urdaibai Zirko Eskolan ikasturtean garatzen den zirku inklusiboaren proiektua finantzatzen laguntza. Hori dela eta, egunen zehar, ekarpenak egin nahi dituzten pertsonek dohaintzak egin ahal izango dituztela aipatu dute. Bildutako diru guztia, azitoki programako ikaslei arreta emateko monitore espezializatua kontratatzeko eta egokitutako materiala erosteko erabiliko dela esanez.